Barkatu. Xeri aurretik maila desinfektatu behar dizuet. Ah, bale, mila esker. Bueno, ba. Eskoak ere desinfektatu behar dira, bakizue. Bai, bakizue, gaur egungo normatiba. Oso, ondo. Ondo garbitu behar dira, goitik, eitik, atztartea. Oso ondo. Barkatu lurra ere desinfektatu behar dizuet, Bai, hortxe. Mesedez. Hortxe, bai. Bueno, listo. Listo lurra esan nahi nuen, Bai, oraindik ez dut amaitu. Metro terdiko distantzia barkatu, mesedez, Badakizue. Tira, hau oso garrantzitsua da, birusa mailan peatuta ez geratzeko. Eta orain azken ikutua. Uka, shaka, uka, shaka, unka, Uti nire semea bakea! Zer kristo gertatzen da? Nire lankideak gauzak oso serio hartzeitula. Patxi, zenbat aldiz izan martzaik maila desinfektatzeko ez tala umia sakrifikatu beharrik. Bueno, listo, pareja. Bokatan kartak hartzea nahi?